RTZ kolektiboak itzaletik argira bere azken lana kaleratu du Konkista proiektuaren bigarren zatia. Iparrotx ekimenari esker, aukera izan genuen Azpeitin Dinamo Gelan eitea hori erresidentziatiki bat, eta gero egon ginen Atabalen, eta horren ondorioa izan zen beraz beste 7 kantu ateratzea, eta pixkat osatzea gure albuma, 14 kantuz, eta ondotik hori album fisiko ateratzea bai. Euren lana aldarrikatzeko eta euren historia jakinarazteko kantua besteak beste. Gu hasi itzalean, hemen estudioan edo tailerretan idazten, eta pixkanaka kontzertu batzuk egin ditugu, iparraldean eta hegoaldean, eta beraz argian izan gira pixka bat eszena gainean, eta afirmatu gira beraz talde bat bezala. Konkista diskarekin ezagutu genituen eta konkistatu dute publikoa. Apirilean diska plazaratu zutenetik, kontzertu hainitz eskaini dituzte eta ezkerreskuin ibili dira gelditu gabe. Kontzertu bat gero bi eta egin ditugu 30 azkenean, eta muga pasatugu ere bai, eta hori zen helburua guretzat, eta ikusi dugu beraz jendek nahi zutela japa entzun. Bada lan ere gibelean eta ez da zerutik heldu, ari gira pixkat astebururo, ari gira asteantzeak ere, ez da gure lana, baina bada lan gibelean. Publikoa gozeturik sentitu dute euskal raparen goze. Gia jaiteko deia duela aspaldi Frantzian musika nagusia da hip-hopa, beraz japa, eta munduan zehar nagusienetan ezartzen dugu. Eta ikusi dugu Euskal Herrian hainitzek entzuten zutela beraz frantses japa edo espainol edo ingles japa, eta nahi zutela beraz japa hori entzun euskaraz. Eta hortako gu hortan txartu gira, eta ezen ezer kalkulatua, baina guk nahi ginuen bakrek japa egin, hortako hasi ginen tailerretan. Eta kontzertuetan ikusi ditugu jende batzuk gure esaldiak kantatzen, eta ikusi dugu beraz publikoa gozeturik zela. Udaiek irekitako bideari segida hartu diote RTZ kolektibotik eta 2024a urte borobila izan da eurentzat. Egin ditugu 35 bat kontzertu, egituratu dugu ere RTZ kolektiboa, gaur egun elkarte bat da. Disko fisiko bat ere atera dugu, beraz bilan biziki baiko jabai. Orain 2025ean bizpahiru hilabeteko pausa hartuko dute berriro oholtzetara igo aitzin. Publikoa gozeturik zen, baina asko jandu, jainiz jandu, beraz utziko dugu pixka bat magia eta berriz etorriko gira bateriekin. Hala ere, pausatu aitzin kontzertu berezi bat emanen dute Atabalen, Belgikako Caballero eta Jean Jasekin. Amets bat. Caballero eta Jean Jas betidanik entzuten ditut, kolegioan hainitzen zuten nuen Caballero, eta guretzat gauza izigarria handi bat da. Ene ustez Euskal Herrian ez dira ohartzen zer den Caballero eta Jean Jas, eta gu rapzale izanez, guretzat da animaleko gauza bat, eta gainera pasatzen gira gelan da gure berzi hemen Euskal Herrian da Atabal, eta hori da, kontzertu handia nahi dugu egin hor. Betidanik izan dira erreferente batzuk guretzat, nahiz eta Belgikako japlariak dira, eta partekatuko dugu eszena haiekin, beraz ilusioa, eta eskertzen dugu ere Atabal kontzertu geraz, azken finan konfiantza egiten digute, beraz, hala. Otsailaren 14an izanen da kontzertu hori. Orotara 14 kantuz osatutako diskoaren bigarren partea 10 eurotan ere eros daiteke eta plataformetan ere entzun gai dagoia da. Askotan entzunen dugun taldea izanen da RTZ kolektiboa eta aldaketak aurre ikusten dituzte. Erraiteko 3 izanen gira, beraz 2026an. Batek utziko du, beraz segituko dugu bakarrik euskaraz, ari ginen dia pixka bat frantses, baina hori utziko dugu. Eta nahi ginuke berba albuma bat atera, ez dut txobera ejanen, baina baitugu eztabaida batzuk eta ikusiko dugu. Bakarrik fiteago joaten da, baina kolektibo gisa urrunago, eta horrendako beti ejan dugu kolektibo bat ginera, eta hori urrunago joateko bai.